Iritsi gara 6. edizioaren amaierara. Edizio berezia, oso. Pandemia baten erdian ere, Hezkidetzaren alde aritzeko talde ederra bildu da aurtengo edizioan. Zorionak egindako ibilbideagatik. Hauek ikastaro amaieran egindako balorazioen isla. Astez-aste, Betaurreko moreek nire begirada aldatzen lagundu didate, bai maila pertsonalean zein profesionalean. Eta honek noski nire inguruan eragin handia izan du. Ikastaroa oso intentsoa, aktiboa eta aberatsa dela esango nuke. Astero egin ditugun hausnarketak eta erabili ditugun baliabide digital guztiek aho bete hortz utzi naute. Errespetutik idatziriko iritziak eta kriterio handiko iritzi eta hausnarketak egin ditugu. Bizitza genero ikuspegitik ikusten ikasi dut, eta orain, injustizia eta desberdintasun jakin batzuekiko sentikorragoa naiz. Izugarri gustatu zaizkit, buruak eztanda egingo zidala uste nuen une hoiek. Batzuetan aurrean nuena prozesatu eta lortu nahi izateagatik. Eta beste batzuetan, bizigaren sistema zapaltzaile honek eragiten didan amorroagatik. Hau guztia sentitzeak hasi egin nau. Ez dut ukatuko, honaino iristea kosta egin zaidala, baina oso pozik nago egindako bidearekin. Ikastaroan zehar, Betaurreko moreak jarri ditut eta begirada zorroztu dut. Hezkidetza munduan murgildu naiz eta nire bizitza pertsonalean ere oso lagungarria izan da. Dagoeneko aplikatu ditudan eta aplikatuko ditudan ezagutza garbiak eta 11 baliabide eramaten ditut. Ikastarokideen ekarpenak eta iritziak irakurtzea plazerra izan da, eta irakasleek proposatu eta idatzitako irakurketek hausnarketarako 1000 momentu on eman dizkidate. Eskerrik asko guztioi. Orain, 7. edizioa dugu begibistan. Gurekin sareratzeko prest?